Bueno, egun hon, eta ezkerrik asko etorri zaten denoi, e, Pelo Txandiano, maialin iriarte eta iru gaude gaur hemen, iru irakunde ezberdinetako ordezkariek, hau da, eskumen ezberdinen ditugun ordezkariek, baina segurazki etxe biztaren daraz, kezka nagozen bat. Azpeitiko udalea idago kilonez, e, azpeitea 2008 estrategie oso genunin, bargi ba, ikusi genuen etxe bizitzan gaiak ba, lanketa propio bat eskatzen zula. Horratik ekin genion azpeitiaren etxe bizitza azterketa bati, eta etxe bizitza plana osagoenun. Plan honek e, nagusi batzuk dauzke, eta horietako baten ba, argi utzi zen babes publikoko etxik ere ikiberdila, eta parke publiko hori ba, diseinatzen jarraitu berdila. Eta horren arira eta esko jalaritzakin elkarlanien, ba, amaituta ditugu esklabatako ere muen berrogeita zortzi alojamentu dotazional. Epen botzien baitare eta esko jalaritzakin elkarlanien alokairu soziera bidera autoko amaxi ditugu. Ama eta era aldundu ekin erkarnien ba, adinekuntzako zuzendutako amabi etxe ditugu. Eta gu gudalek, gudaletxiek eh, gure kimenez baita ere, eh, babes publikoko hogeita sortzi etxe bizitza ditugu santu txon, eta alde beste amabi etxebizitza. Plan honen beste hildo nagusietako bat da, engaur egun dauden etxiek alik eta baldintza gokilenetan mantentzie, eta horretiken 2008 biaz gerostik, Berren 1000 euroko partina bat destinatzen deu, bagarro egun dauden etxebizitza horiek egoera honetan mantentzeko, efizientzia energetiko sustatzeko, irisgarritasuna albidetzeko eta baita ere ba kontserbazio lanak egiteko. Eta honen arira duela gutxi on hartu du aldezarreko plan berezi bat. E posible ingo duna bertako berta etxe bizitzak erakarrek jo izatie, etxe bizitza hondile bitan satitzie, balkoi hondile bekeitie eta holako eta holako lanak. Eta plan honen e, azken eta nagusinetako da, Etxebizitza utzen gaie. etxebizitza utzekin aigea lanin, eta argi dakeu, utzek merkaturatzeko alegin bat egin berra dakeula. Etxe utzoiek alokainu jartzen baldin badie, etxe gai honetan edo eta arazo honetan pauson ahormen bat emango dudulako, eta horren ez, azpitiko udal gobernuek, ba, epela horrin dauken erronka nagusinenetako bat izango dugu. Labur bilduz, alde batetik dauden itxik mantentzeko laguntzak e, gestionatzen jarraituko dugu, bestetik parke publiko hau diseinatzen jarraitu behar dugu, eta etxebizitza bizitza merkaturatzeko alegin guztiek emerritugu. ditugu. E, bilduko udalak e, referentegea etxebizitza politikatan, eta azpitik ere demostradeu ez posible dala, etxe bizitzarako ba, zarbidori enbermatzea, gutitugun balioedekin oski, Eta kostintega baita ere, gaur egungo tresnak erabili, baina indik eta tresnak gehiago berko ditugula ez. Arazoni benetako soluzio bat eman nahi baldin bedi Los ayuntamientos de H. Bildu son un referente en políticas de vivienda y en Azpitia hemos demostrado que es posible facilitar el acceso a la vivienda y dar soluciones en la medida de nuestras posibilidades a la emergencia habitacional. Necesitamos todas las herramientas que tenemos entre las manos y seguramente muchas más para la solución a la problemática de fondo que tenemos en torno a la vivienda. En ese sentido, consideramos imprescindible la colaboración y la cooperación interinstitucional, de forma que los ayuntamientos, las diputaciones orales y el Gobierno vasco trabajen conjuntamente para que este derecho a la vivienda sea una realidad. Las instituciones de este país tenemos que trabajar conjuntamente y para eso se hace es necesaria una voluntad política. Debemos conectar nuestras capacidades institucionales para conseguir la eficiencia en las políticas públicas y para conseguir una mayor eficiencia en la ejecución del gasto público. Esta es la voluntad de H Bildu y es lo que exige el momento. Lehen aipatu ditugu esklabatako etxe bizta otasionalak, aldezaren egin ditugun unpiso tutelatuak. Sentzu honetan, esimestekoa iruditzen zaigu instituzioen arteko elkarrana eta kooperazioa. Udalok, foru aldundiak eta esko jarritzak elkarranean aritu behar garea lanean, benetan etxe bizitza eskubideau bermatua izateko. Herri honetako instituzioak moduko orientean jardun behar, jardun behar gea lanera, eta horretarako beharrezkoa da borundate politikoa. Gure gaitasun instituzionalak konektatu behar ditugu. Uda politika hauek efizienteak izateko eta gastu publikoa modu eragikor batean ejekutatzeko. Hau xe da EH Bilduren borondatea eta hau daz garaiak eskatzen diguna. Ezkarik asko. Eta zuzen ere horregatik Euskal Herria bilduk aurten egin zuen bere proposamen globala aurrekontuetarako eta egoera honi eta beste batzuri erantzuna emateko. Kontua da, azpeitiak demostratzen duela, garaiak eskatzen dituen politika publikoak egiteko borondatea eta determinazioa behar dela. Eta etxe bizitzaren erronka, em arazo global bat izanik eta e, Europako herrialde guztietan gertatzen dena izanik errealitatetik gure errealitatetik erantzun propioak artikulatzeko beharra daukala etxe bizitzarenaren kasuan bezala transizioeko eko sozialarenean edo zaintzaren erronkei modu aurrerakoi eta berdinzale batean erantzun alizateko Eta horretarako ezinbestekoa dena da dirusarrerak izatea, dirusarreran nahikoak izatea, nekez izango dugulako bestela gaitasuna, aipatu ditugun gai hoietan guztietan, eta gaur bat zer etxe bizitzazari gara, baina aipatu ditudan gai hoietan guztietan politika publiko eraginkorrak eta jendea babestekoak egiteko. Zentzu horretan, aste honetan aurkeztu zaigun proposamen fiskala, eh, Ez da, Euskal Herria bilduren ustez, diru sarra, nahikorik naikorik bermatzeera datorren proposamen bat eta politika publiko hausartak egitera eraman gaitzaken proposamen bat. Etxe bizitzaren kasuan, kenkariak aukera bat direlako, baina ezin dira neurri bakarreta eta isolatu bezala aurkeztu. Izan ere, zailtasun gehien dituztenek, kenkariak jasotzeko mekanismoak falta dira, eta beraz, gehien behar dutena, E, eto edo gehien behar duten herritarra ez da behar bezala laguntzen sistematik kanpo geratzen delako eta hor hainbat neurrien berri eman zaigu baina sistematik kanpo geratzen dira eta ez dituzte neurri hoiek e, jasotzen edo e, laguntza horiek jasotzen horrelak e, Gipuzkoan Eusko Alderdi jeltzalea eta Alderdi Sozialistak erekin batera erdietsi genuen akordiotik urrun kokatzen dugu Astelenean filtrazio interesatuen bidez eh, ezagutu dugun ukitu, esango dut ukitu fiskal alketxuak. Horrela iruditzen zaigulako, ezta? Hoi desde azpe Azpeitia, instamos al Partido Nacionalista Vasco y el Partido Socialista a negociar una fiscalidad progresiva eh Igualitaria, progresiva, progresista e igualitaria. Una fiscalidad que garantice los ingresos suficientes para, además de hacer frente a los retos como el climático, como el de los cuidados, como el de la vivienda, eh, nos permita hacer políticas valientes y de suficiencia. Porque las deducciones son una opción, pero en ningún caso pueden plantearse como únicas medidas ni, ni de manera aislada, como se plantean en esta propuesta. Por lo tanto, requerimos eh, una, una reforma fiscal coherente con el acuerdo político alcanzado en las juntas generales de Guipúzcoa y, y decimos y, está, y apelamos a que se haga una reforma y decimos reforma y no retoque porque una reforma es lo que Euskal Herria Bildu está dispuesta a acordar una aproximación entre los tipos impositivos de las rentas del trabajo y de las rentas del capital unha revisión integral del impuesto de sociedades, un impuesto sobre as grandes fortunas en beneficio de la justicia social e medidas sobre os 2.000 millóns de euros que se pierden en la evasión fiscal. En definitiva, necesitamos una reforma de fondo y no un retoque, no un mero maquillaje. Beraz, gaur, azpeiteatik, fiskalitate progresibo, aurrerako eta berdin zale bat negoziatzeko deia egiten diegu Euskalderdi Heltzaleari eta Alderdi Sozialistari. Etxe politika hausartak eta nahikotasunezkoak egiteko aukerak emango dituen fiskalitatea, baina beste hainbat korapilo ere askatzeko balio izango duena. Gipuzkoako batzar nagusietan erdi etzi genuen akordio politikoarekin koherentzian etorriko dena eta koherentzia horretan planteat, tutako zerga erreforma ekarriko duena eta berriro aipatuko dut erreforma diogu eta ez ukituak momentu honetan egoerak eskatzen ditu egoerak eta ditugun erronkek eskatzen dituzten politika publikoa usartek erreforma bat eskatzen dutela kosakoneko erreforma bat erreforma da Euskal Herria bildu lantzeko pres dagoena Gipuzkoan lortu dugun adostasuneko oinarritik abiatuta lan errenten eta kapital errenten arteko hurbilpena jasoko duena alde batetik sozietate zergaren gaineko berrikuspen integrala egingo duena, justitzia sozialaren mesedetan aberastasun handien gaineko zerga ezarriko duena eta zerga iesean galtzen diren 2000 milioi euroren gainean neurriak hartuko dituena, besteak beste. Diru sarrerak handitu behar dira, gehien ekarpen handiagoa eginez eta finean sakoneko sakoneko erreforma bat behar dugu eta ez doiketa bat edo ez nolabait esateko bueno, ba, momentuz planteatu zaigun makilaje moduko bat. Eskarrak asko. Bueno, ba, horre eta zari garela, dakizen daki zen bezala atzo mm, bilera bat egon zen, ehatxe bilduren eta Eusko Jaloritzaren artean, nahi zen ere Eusko, Eusko Jaloritzako 2008-ko aurrekontuen inguruko negoziaketak azteko. Esan dugu, eh, eta gaur errepikatu nahi dugu, gure ustez momentuak eskatzen duena dela eh, sakoneko aldaketak. Eskatzen dituela momentuak, ez dela aldaketa txikitarako garaia, eh, aldaketa sakona behar diela, egiturazkoa behar direla, Esan dugu baita esponentzialak diren aldaketa behar ditugula politika publikoetan, momentu honetan aurrez aurre dauzkagun erronkei aurre egiteko. Dela txe bizitza, transizioko soziala, zaintzen krisia edo bestelako erronkei aurre egiteko. Beraz, momentua da, ondo aztertzeko, zein den, egoera ekonomikoa, egoera politikoa, orokorra eta baita gure herriarena, testu inguru globalean, eta horti planteatzeko ba, erronka soziala hoi aurre egiteko gai diren politika publikoak. Hori da, egiten dugun, azterketa eta azterketa hortatik abiatzen gara, kasu honetan, eusko jalaritzaren aurrekontuen e, negoziaketan proposalen desberdina jarri gaitu mai Daki azki, gaina. Dakizuenez, eta zehazki hiru gain nagusi. Bat etxe bizitza, bigarrena lanbide arteko gutxineko saldata eta hirugarrena prestazio sozialei edo e, e, gizarte zerbitzuei parkatu gizarte zerbitzuei dagokien e, proposamen bat. Eta gaur gain nahi dugu etxe bizitzari dagokion eh gaian edo proposamenean, nahi zuzen ere aspeitia eratorri gara, ezagutzera aspeitiak ze etxe politika egiten duen, eta nola, ba, ere mu lokaletik edo maia municipaletik ba, asko egin daiteke. Ez? Asko egin daiteke, baina noski etxe arazoari ezin dakioke konponbiderik eman, ez e, nagorek esan duen bezala, gure sistema instituzena guztia koherentizatuz eta etxe publiko, etxe politika publiko hausar bat e, martxan jarri gabe. Bela hortan gure proposamenean jakina denez 350 milioi euroko aurrekontu zuzkidura proposatzen dugu eta e, zuzkidura hori hori doa bideratua 2025tean merkatu librera aterako diren babes ofizialeko etxebizitzak erostera. Hori da egiten dugun proposamen nagusietako bat. Hau da, e, bere garaian babes ofizialeko etxebizitzak eraiki ziren ondoren liberalizatu egin dira, 2008a espero da, 2008a babes ofizialeko etxebitza salduko direla merkatu libran, eta uste dugu, eusko jarraitzak, etxebitza horiek erosi egin behar dituela, hortarako aukera badozka, juridikoki, tante horretrakto e, sistemaren bidez, erosi ditzak elentasun ezberak etxebitza horiek, eta etxebitza horiek bideratu behar direla, etxebitza parke publiko sendo bat osatzera. Etxebitzaren arazoak ez dauka konponbiderik egungo politikekin. Eta hori jada frogatua dago. Berrogei urtez, daude indarrean hemen, obari fiskalak, deduzio fiskalak, eh, etxebitza politikari lotuak, eta eh, horrek ez du konpondu eh, eh, arazoa, baizik, dakigunez, arazoak okerrera egiten du, edo okerrera egiten jarraitzen du urterik urte. Beraz, egungo egin ez du konponduko aurrez, aurrez daukagun arazoa. Pasatu behar gara, merkatuan oinarritzen den etxebitza politika batetik, merkatuan oinarritzen dena eta ondoren sektore publikoak merkatua sortzen dituen akatsa konpontzera e, bideratzen duen etxebitza politika batetik etxebitza publiko etxeritza politika publiko proaktibo batera. Hori da behar dugun e, aldaketa. Hori da behar dugun paradigma aldaketa, hori da behar dugun politika aldaketa merkatuan oinarritzen den etxebitza politika batetik, etxebitza politika publiko proaktibo batera pasatu behar gara, eta horretarako erreferentzia hartu behar ditugu Europako herrialde sozialki aurreratuenak. Horrek esan nahi du, helburu behinena izan behar dela, etxebitza parke publiko sendo batera egitza. Hori ez da egun batetik bestera egiten. Hortarako urteak beharko dira, baina bide hori egiten hasi behar da, erabakitasunez, erabaki egin behar da, indarrez, egin behar da, modu hausartean. Horregaitik hain zuzen ere uste dugu 2008-an e, merkatu librera aterako diren, salduko diren, babes ofizialak hau txobitza oie guztiak e, ba, administrazioak bere inbartituela eta hasi dela horren bidez etxeritza parke publiko sendo bat eraikitzen. Eta bien bitartean egin barda, merkatuan esku hartu, egin bardan intervenitu. Adibidez, alokairuko merkatua. Eta horretarako, ba, zonaten txinatuak izendatu behar dira, modu erabakitasun erabaki itasun handiarekin beste leku batzutan egiten ari den bezala. Gainera, etxe bitza gutxak mobilizatu egin bar dira. Etxebitza turistikoei topea jarri bar zaie eta espekulazioari frenoa jarri bar zaie. Eta horretarako behar da, etxebitza politika esku hartzaile bat baita ere. Honek ez dauka egun batetik besterako konponbiderik, Beraz, pasatu gara beste etxebitza politika paradigma batera, orain honek ez duelako funtzionatzen, funtionat, Dirutza publikoa gastatzen da Obaritan. Urterik urte gerozta gehiago da Obarietara eta prestazioetara zuzentzen den e, dirua etxebitza politikari dagokionez eta urterik urte egoera e, okertzen ari da. Beraz, demostratua dago etxehiltza politika honek ez duela funtzionatzen. Merkatuan oinarritzen den edo merkatua etxehiltzaen male nagusitza hartzen duen etxehiltza politika honek ez du funtzionatzen beraz behar da norabide aldaketa bat, eta zibar gara norabide berri hori ibiltzen modu e, erabakitasun handiarekin. Beraz, etxebitza parke publiko zendo bat eraikiz, eta aldi berean merkatuan esku hartuz. Hori da, gure ustez, momentuak eskatzen duena, arazoaren larritasunak eskatzen duena, eta uste dugu, ustez badakigunez, administrazioak ardura bat dauka. Etxe eskubide subjetipo bezala itortzen durako, 2000 amabosteko Euskal Etxe legeak. Beraz, ...oridad, bestec, bestec, y proposamen, agus y tacobat... ...vimia, aguita, recontuei, Decía que bueno, estamos inmersos en el debate presupuestario... ...en todas las instituciones, en todas las escalas institucionales. Ayer se celebró la primera reunión entre H. Bildu y el Gobierno Vasco... ...para empezar a negociar los presupuestos del Gobierno Vasco del año 2025... Y como sabéis, pues EH Bildu ha puesto encima de la mesa una serie de propuestas o elementos para la negociación. En primer lugar, queremos hacer hincapié en el análisis de la situación, porque creemos que esta negociación tiene que responder a un análisis de la, de la situación actual, política y económica. Vivimos eh, un momento donde. Bueno, se amontonan diversas crisis, eh, un momento seguramente económicamente complejo y tenemos retos muy eh, importantes eh, encima de la mesa, como es, por ejemplo, el problema de la vivienda. Tenemos una de las tasas de emancipación más eh, altas de Europa, eh, no se cumple el derecho subjetivo a la vivienda, la Administración tiene eh, una responsabilidad en eso. Y la situación está empeorando año a año. Los precios de la vivienda, tanto el alquiler como de compra, están aumentando año a año. Por lo tanto, aquí hay que poner un análisis encima de la mesa. Y desde nuestro punto de vista no es otro que afirmar que la actual política de vivienda no funciona. Es una política de vivienda que toma eh, como principal proveedor de vivienda al mercado y después la Administración Pública trata de solucionar los problemas del mercado. Pero incluso cuando trata de hacerlo, incrementa o ahonda en los problemas. ¿no? Porque es evidente que llevamos 40 años aplicando eh, deducciones a la vivienda y que la situación de la, de la vivienda empeora año a año. Por lo tanto, esta política no sirve. Eh, por otra parte, se podría hacer un análisis de la cantidad de dinero que se eh, gasta precisamente en, en, en deducciones ¿no? a la vivienda. ¿no? Y esta política es evidente que no funciona. Por lo tanto, hay que plantear un cambio de paradigma en cuanto a política de vivienda. Y tenemos que pasar a una política de vivienda pública y proactiva. Una política de vivienda pública y proactiva que toma por referencia a los países europeos socialmente más avanzados. En ese sentido, esa política de vivienda consiste principalmente en que la Administración tiene que conformar un parque público amplio de vivienda, lo más amplio posible. Y eso no se hace de un día para otro. Pero hay que empezar a andar ese camino con... Decisión, con valentía y con paso firme. Y en ese sentido, los 350-350 millones eh, que plantea Hebildu eh, para los eh, presupuestos del año que viene estarían destinados o irían destinados a la compra de vivienda VPO, que se estima se va a eh, liberalizar en el año 2025. Esa vivienda de protección oficial, que fue construida en suelo público, por lo tanto con recursos públicos, que hoy pasa al mercado libre y que, pues viendo la dinámica del mercado, será pasto de especulación, creemos que la Administración lo tiene que adquirir para precisamente. Eh, ir constituyendo un parque público amplio de vivienda que sea capaz de dar una solución estructural al problema de la vivienda. Eso no se hace de un día para otro, pero hay que empezar a andar ese camino con decisión. Y en ese sentido, creemos que es conveniente que esa, esa vivienda, esas 2.300 y pico viviendas que se estiman, eh, viviendas de VPO, eh, se vayan a vender en el mercado libre el año que viene, el, el, la Administración las tiene que comprar mediante el sistema de tanteo retracto. Hay un. Eh, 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 hay una herramienta legal, por lo tanto hay un anclaje jurídico para que la Administración eh, se haga con esa vivienda, compre esa vivienda. No será suficiente, mientras tanto tenemos que intervenir el mercado del alquiler mediante la definición de zonas tensionadas y eso hay que hacerlo decididamente, evidentemente en colaboración con los ayuntamientos y con las diputaciones, pero el Gobierno vasco tiene una responsabilidad en esto. Eh, hay que poner freno a los pisos turísticos, hay que movilizar vivienda vacía y hay que poner freno a la especulación. Todo eso hay que hacerlo mediante una política de vivienda que intervenga un mercado que está fuera de control. Fuera de control, porque la Administración tiene una responsabilidad y, además, una responsabilidad asignada por ley. El derecho subjetivo a la vivienda está reconocido legalmente en la Ley Vasca de Vivienda 2015. Por lo tanto, la Administración tiene que garantizar el acceso a la vivienda y hoy en día. El acceso a la vivienda no está garantizado. No está garantizado porque hay un mercado que está fuera de control. La vivienda hoy es un bien especulativo. La situación está empeorando año a año. Los precios suben de forma incesante. Por lo tanto, estamos frente a una política de vivienda que no funciona. Es una política de vivienda fracasada. Y es una política de vivienda que se basa en el mercado. El mercado es el principal proveedor de vivienda. Y después la Administración trata de solucionar los problemas del mercado. Pero incluso cuando trata de hacerlo, empeora el problema. Y esto es uno de los problemas de las famosas deducciones fiscales o las prestaciones y demás. Por lo tanto, tenemos que cambiar de paradigma y pasar a una política pública proactiva de vivienda. Y esta es, este es, uno de los principales, esta es una de las principales propuestas que H. Bildu ha puesto encima de la mesa para negociar los presupuestos del año 2025. ¿Es pues es el tanteo retracto que da preferencia a la, al gobierno vasco a la hora de comprar esta vivienda. Estas viviendas se pueden comprar en mercado libre, pero el, eh, la Administración tiene preferencia frente a cualquier otro comprador. Esto es así por ley. Por lo tanto, hay una, una herramienta que además el gobierno vasco lo reconoce hoy. Hoy lo ha ido eh, eh, planteando la necesidad de, de valerse de esta herramienta durante años y, y hasta ahora no se ha hecho caso de esto. Ahora parece esto... Se repiten en, en otros ámbitos también. ¿eh? Ahora parece que el Gobierno Vasco empieza a estar dispuesto a eh, utilizar esta herramienta, pero con una ambición muy muy limitada. Creo que lo que plantean es la compra de 150 viviendas de las 2.300 que se estiman que se vayan a liberalizar el, el año que viene. Entonces, es claramente insuficiente. Claramente insuficiente si lo que pretendemos es pasar a una política pública de vivienda. Claramente insuficiente si asumimos que la actual política de vivienda ha fracasado y que no es capaz de solucionar los problemas. Entonces, si vamos a pasar a otro paradigma de política de vivienda, y repito que lo que tomamos por referencia son los países socialmente más avanzados ¿eh? de Europa, ahí es donde ponemos eh, o, o encontramos la referencia. ¿eh? Pues creemos que es de sentido común y es una política acertada el hecho de que toda esa vivienda que se vaya a liberalizar pase a manos de la Administración.

Bai, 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 aukera dauka gelditzeko, baina ere bakitzen du, arrazoi bat egatik, beste etxe hori saldu eta beste aukera batzuk hartzea. E, hori, e, gero legez aldatu zen aukera hori, ez daukalako da zentzurik, ze etxe bitza horiek ere ikiziren publikoaren gainean. Eta bukatu dute, ba, ba privatizatuak, ez? Eta behar horrek transferentzia bat, ondasun publikoarena esku privatu dara. Eta hori da, ba hemen praktikan egon den etxe politika. Eta etxe bihurtu da, ba, bat, espekulaziorako baliagarria. Eta hemen, beraz, di, baina hori, nola mantendu da denboran, baina urte, urterik urte egoera ok, okerrera egindu, du, eta gaur talka argi bat dago. Etxe bizitza, espekulaziorako bit, bitarteko den neurrian, e, ba ez da, etxe zarbidea bermatzen, geroz eta jende gehiagori, hori, gainera. Ondorioz, ba, okagu, tzipazio, eta ondorioz, badaukagu, emantzipazio eta oso altua, oso, oso basua so, e, parkatu, etx, emantzipazio oso altua, Europako handi, altuenetakoa, eta jauda araso arazo sozial handi bat ondorio larriak dauzkana, maia askotan, ez? Beraz, hemen, erabakiak hartu behar dira. Ez? Bueno, aztertu egin behar oraindik ere, eh, orain dikere, ba, hildo nagusienak eh, mai gaineratu dituztelako. Horretaz aparte, uste dugu, garrantzitsua litzatekela Euskal Herria bildu, e, eh, Euskal Herri eta Alderdi Sozialistarekin, Gipuzkoako Batzar Nagusietan, eh, akordioa egin zuenak, eta ez ditugu baztertzen beste alderdiak ere orain ekarri duten proposamen honetan negoziatzeko aukera izatea eta ikustea negoziazio horretan e, nola bat egiten dugun egin genuen akordio handi horrekin Eusko, Euskal Herria Bildu Eajota, eta alderdi sozialistaren arteko akordioa da akordio handi bat eta gainera eragina daukana e, Araba Bizkaia eta Gipuzkoan hiru indar harremana horrela dagoelako eta aztertu egin behar dugu baino esan dudan bezala momentuz ezagutu duna ezagutu duguna iruditu zaigu dela ukitu sail bat eta ez diola eragiten momentu honetan egin beharreko politika publikoak politika publikoa usartu egiteko behar ditugun baliabidei. eman dira titular batzuk kanpotik ikusita agian bueno txunditu gaitzaketenak ezta baina ongi aztertu ezkero Ba, seguru aski batez ere gehien dutenei e, gehiago lagunduko dietenak beharra handiagoa dutenei baino. Adibide bazarreko dizut. Guk akordioan esan genuen e, pertsona guziek sartu behar zutela IRPFaren sisteman era horretara gaur egun sistema honen bidez dauden kenkariak mundu guztiaren gan izan zezaten. Bai semeala alabat gatikoak, bai etxe bizitzagatikoak eta bar. Sistema aldatzen ez dagoen bitartan, eta gian sistema aldatu egin beharko da etorkizunean, pertsona persona horiek deklarazio egiten ezpalin badute, ba, E, obari kanpo geratzen dira eta inzuzen ere dira behar ondiena dutenak. Orain, deklarazio egiteko maila emeretzi mila eurotaraino igo da. Eta orduan, bueno, ba, batek pentsatu dezake, bueno, ba, eh, errezago ez dute deklaraziorik egin behar, baina seguruena eta ongi aztertu ezkero datu guztiak, persoan horiek izango lirateke, hogasunetik gehiago jasoko luketenak. Eh, hain zuzen ere bere egoera okerragoa delako. Ordan badaude gauza asko aztertzeko ze titular eman dizkiguten titular horien azpian, eh, azkenean e, eh, fiskalidade justu eta progresiboago aterantz egin beharrean eh, atzera egiteko aukerak ez ote dauzkagu. Hmm? Eta beste adibide batzuk ere jarriko nizkizuke, sanguratsua dira baina tira, eh, ontantxe utziko ditu.